La broma jokatzen dut. Hemen alegria Duratxik, Duratxin egindako iruzketa batean ondorioa. Berriro ere argi gelditu da Arabako historiarreko biztanleak goi herriarokoaren ondiorreko zuzenak direla. Ez da horrela, jente mugimendurik ez eta erromatarrak etorri, ez eta erromatarrak imperioa jauzi, jente modun barnea zintzen dara. Ordurek esaten dau Santanak, bale, hipotesia ez da ea bat zuzena. Modifikazio, aldaketa bat egin godu, eta esaten dara. Ezen egon inbazioen, egualdeko jendea, akitanea joan zan, zergamen euskera zaritzen egiten, eta euskara ikasi zuen latina utziz. Lehenengo Iruñarra, oko Pamplona inguruko horrez, Dakarragoetan, eta gero, mende baldera joan zan jende hori, dakarri zuen akitaneatik euskera, pasifikoki. Ze, akitaneako jendea, goi mala, oko, ez, goi mala bat zuela. Hori Filipaldea. Hori da, espainio mentalidadea. Espainioles hitz egiten dugu goi mailako kultura bat dago. Ez dugu hitz egiten euskaldunok gaztelania edo frantsesa derrigortzen gaituztelako, ez. Goi mailako hizkuntza bat da eta gure naturalki zue euskeraz, ez euskera itxi eta erderaz eta gaztelania hitz egiten dugu. Hori dino Santana, hori da eta jabe pekanista puro. Hori da, eure bakarrik esan dezaketena. Hizkuntza bat, desagertzen da, biolentza fizikorik ez badago inok ez da, beste bere, bere hizkuntza berba hitz egiten dut, uste. Sekulan ez du erritako, biolentza fizikorik ez bada medioa, bere hizkuntza hitz egiten uste. Ez da, txistitzen, kasu, esan ba, ez dago. Kampotik, nioz badatu beste hizkuntza bat inposatzen, zu betozu beste hizkuntzik hitz egiten. Zurea mantentzen dozu. Orduen, Santanako bizten da, hori hipotesia. Hori probatzeko, erabiltzen ditu beste detalio batzuk. Bat ikiniko dizu, esaten da, toponimia, eta hau behin garrian mitzun bihot, esaten, aztakari bat beste bat erantzen. Esaten da, goi toponimia, gaurko bizkaia Gipuzko abetan, Araba abetan, ez da euskalduna, eta zutartzen dozu. Mendien eta baien dizela, etzkorri, zalorra, hori ere bezala, dira nagusen. Ez, berak zaten du, bost baten ditu. Bost guzti horien, horiek, dira, euskaldunak, edo, diriko dizu tardibu bat. Nerbioi, nerbioi, hori eta euskaldunak. Arria da, seguramente, ez euskaldunak. Baina beste bat, gauza bat esan dut zuen. Nerbioi, ez da sekura dira din, emiretsi garen mendea. Ito liza, mazautzi garen mendea. Labaire, emiretsi garen mendea, esaten du. Gaur nerbioi, esaten du, bai hori, beti baizaban izan da. Ikreko bat egiten dago. Bai, konfirmati datorrela, bai, durakoti datorrela. Erri, ibai bera bera. Eta denek, garai aretan, bera esaten dute. Ibai hau erromatar garaian, nenoa edo nerba deitzen zan. Nenoa da, emperadore erromatar ba, eta nerba edo minerba, ba, una bentan ikosa. Bat edo bestetik, niretzako, nenoa edo nerba hori, latina da. Baina erri, ez da ibai horren izena. Izen oso berat, hori bai da da berantia. Aberitzi gara berde arte, esan erabili nerbioi, ibaizaba, ibaida, ibaida, esan. Dokumentatu da, eta gira, noiz arrak usan ere dokumentatu denik. Horrela guztiak, ez? Baina nik bai, nahi duke, hau komentatu, ez? Guk ez dugu idazten, karaia dutara. Zerbentuz denokan, onbiko objektiak, ez eukan, idaztena. Baina bai, simbologia propio eta berezioa. Mantendu dala, gaur arte. Horek ez daki zuen dut zuen, arrobatak gara aurretik bat den, edo goi erdiara bat. Zer simbolo barriak erabak izan ditugu, 2000 inguruia urte. Eta bere hipotesiak, bere hipotesi hori indartzeko, Santana doa ona, San Bertan de Komisera. Eta ez atel da, bitu, hemen bai, ikusten da, lapida horietan, estela horietan, euskera. Bai, erri guztia horretan, akitaneko erri guztia horretan, bai agertzen dira euskal izena. Baina ez dauen esaten, zanetateko miz, bai daura testu bat, esaten dauela Iruñako jentea bilpopulatuta dagoela. Hola, askoia direla. Kuriosoki, hori ez du esaten. Ez eta, ez du esan nahi, akitaneko guztiak hartzen dutzen. Baina kuriosoki hori ez dago esaten. Eta esaten dago, bitu, hemen bai, berri, erri, euskal itzak. Bai, bai, baina edo, latina, eh? Hau da, izen, jainkoen izena, eta batzukan izen propioak euskera daude, eta bestuak dira gatinez, egualdea izena gartxe dira. Bakari mantentzen dira teonimoa eta pertsonen izena. Baina ez, ez
testua aberazkoa. Aberri eta herri. Eta mendatua gabitza egitzen. Zaten zuela posegino gara, ez eran, egizten zuten Euskadunek aspaldi herria eta berria. Horren herria. Pueblo bada, aberria beste gauza bat, horra, nazioa izan da. Gratia bia hauek, berak uste baita egintzen dituela, dokumentalki katarata dauna, zaten gara garen, terriak hori. Baina Euskalitzak bai daude, egoaldean, eta gero eta gehiago. Askoliko brontzean, pila bat. Eta horren dira, Egea los Caballeros, gaurko aragoiko jutea bat ez ere. Ederrakoa. Hemen Gipuzkoan bakarri da honitz bakarra. Jainko izen batena. Aragoti bat, koma, jainkoiko hori ba, sakrifizioak egiteko arkaretsoa. Eta hor, belte, non zizori, Euskal Arroba dutela, nire, lorriak. Zamboreta, Bizkaia bakarra behar, ibili. Baina, hemen ikin dut laburpen bat. Ez duzu ikusi behar, ez da ikusi behar alabak ikuska Bizkaia, hori da zistitzen. Ikusi behar ikusu, kanizti bat, barduloak, obizliko dien artean, Euskalitzik agertu bada. Araban, irurak batzen dira. Eta kariztio, barduro, edo trigoien lurretan, araban, bai agertzen dira Euskalitzak. Kantabria, edo trigoien lurralde horretan, bai eta Euskalitzak. Erriosan, meretzik, Euskalitzak. Ie pasan ia horrekoan, Sonia Euskalitz barriak agertu izan dira. Hemen ezer gutxi izan dara. Oso gutxi, berentzan gutxi eta telegizta gare gutxi dago zer egin. Euskalitzak, behin dituzko ere, bila bat ezerako bat. Hortze dago, kontrastatu. Bueno, berak esaten dute, bai bitu, guak lemoa, eta hemen, arratianoak, arratiapunak, esaten dute. Elorreadako bestela horietan, ez dago Euskalitzik, horrek izelta dira. Ez dago Euskalitzik, ez da zeta hitzik, indireta hitzik, dena da dina. Zer dinosu, oda bere lagun filologa, abaitu, zautu bere hori. Ez daki ezen da horretaz, gauza horretaz. Bera da doktoratua eta maizu, baina hizkuntzak modernu horretaz. Modernu horretaz. Deuzu. Eko zer ikusi. Ez deko, artikulu bat bera ez, hau dutatzen. Baina bera gertzen da filologa dela, eta esanez, honek zer tekinudako lapidat direla, narratik. Narratik. Baina, bertako simboloak dira betiko. Zenten artean sekula agertu ez dira. Sekula ez. Dira euskal simboloak, betiko. Zortzi horriko lorea. Beste kuruz motak. San Andres aspa horiek, euskal simbolo. Erriosa, zan dugu, beloien artean euskal hitzak agertu dira. Baina ez Ebrubibaia, baizik eta mendia aldea. Oda, Ebrubibaia, latinizatua, zentizatua, zuertatzen da, mendio eta, mendio eta, erromatar garaia, ez bera. Baina, horrein mundirau, bai agertzen dira euskal hitzak. Zezen, koren dela bitxin, marrioz horiek. Abeste ariko. Bale. Beste gauza batetan sartzen, pero oinarria beste gauza bat tetan oinarritzen da, sartzen da. Esaten da okondo mutxelena, gaur euskalkiak ez dira izan da. Eta bai, egia da, hori esaten da. Baina berak fetxa bat egiten da. El indizio de la Universidad de Lertal ya estaba establecida en año 1000. Hau da, mila garren urtean inbirtzen dau ja, hasi dela, hasiko dala, banatzen euskera batu batetik gaurko dialektoetan. Eta karo garoza bat indirinen. Baina ez egia arregendea. Eko zer ikusi, mila garen urtean, zer gertatu da ere. Ba, hemen ja, asko inkudun berria, aurrera joan da, Nafarroko erresuma zari gara. Oda, mitxelenak esaten duena, Nafarroko erresuma barruan, euskera batu egin zala, administrazio, komun bat, eduki genuelako euskal industria. Hor, hori dino baroja, ez du mitxe horregela ditzen oski, baina baiko du mitxelenak. Eta hortaz, ez da hitz egiten dokumental horretan. Azte da, bizigodez hitz egiten. Hemen ez dira bizigodo, hori, daukazu bat, eta dira, kanposta bat. Tortzen dira, eta bertoko jendea, derregortzen dute, ura defendatzen, eta ara, kampamentu bat, sartzeko beste lurralde batera, baina. Hori bat, dagoen dokumentatu, gauza bakarra, bizigodez, euskal herrezoa. Beste, gura guztia, gaurko euskal herretik kanpo dira. Uste baituzue, Zaragoza, Bagaua, Tarta, dira dira, gure mugatik, gaur mugua, euskal mugetetik, kamutu. Ordezio dino santanak, aztenekoak,
da bera gorpion barria, bera da bultzatzaile barria hipotesia horrena. Eta esaten du, horrela esaten zuen Claudio Monte. No son más que unos españoles sin romanizar. Hori da, egun dutez, pues, espainol historialari mantendu dutela. Gure arazo izen da, txartu arromak hartu gaituztela. Eta hori ez dugula, nire agatuz, espainol bihurtu, ze ja, aziratik txartu azitun. Eta dokumentalak esaten da, gara lurralde autista, gara lurralde bakan. Azuk esaten duzu, buzo eta gara, gara gazteriz eta berez. Hori da, azatera izanen, gara gazteriz eta berez, ikuna da. Eta hori ematen da, ez daukela importantzirik, baina, bueno, txartu irten da PDF delako, baina el paise, titular handita, dokumentala hau agertu eta gutxira. Zer esaten da? Bitu euskaldun txarra hauek, gaizkile hutsak dira. Lehen erromatarrak, erromatar garaian, latina hitz egiten zuten. Eta gero kanpotik etorri zan hona euskera, eta orain, erdangunei euskera inposatzen ari zarete. Eta gainera, zelan ez? Eta ben bidez. Horri edo parizen agertu zan dokumental hau, eman zuten, horregoko, hilare horregoko azteretan. Horri agertu zan, horrela, itxezitz, horreko zuten. Eta biloge guztu behin dugu gara. Dena arrazen dut oso. Honen atxetik nor dago, dago, aia maitzeko gire partea, horreko zuen informazio dira. Dago, pertsonai bat, gara momentu honetan, Espainiako historialarien dudu. Almagro Gorbea. Eta Almagro zan, Franco historiolari ofiziala, eta Almagro, zoritzarrez, ba eskondu zan Gorbea batekin. Aialako, aialako, emakume batekin. Eta duen Almagro honek, ba, mantentzen dago eta tegira. Eta horren atxetik, ba, guztira, Santana, ez daki honetaz, bere tesina zan, aserriez, eta honetaz hitz egin genuenean, ezekien deusez, deusez, sotrista izan zan, abaitu abe ezekien deusez, honetaz, zaupan kapazidadea elkarrizketa mantentzeko, teoria hau defendatzeko, elezpuruta nire naurean, esan kapaz, ez da, ez bestea, ni azaltara zagoen ditzen ezpuru ez, abaitu kapaz, abaitu horrekin barri, ez egin kapaz. Eta horrek zean denazatzen dago Iruña beleiarekin, oso erraz. Ze Iruñako beleiako testua egia badira, bueno, ja, eskonditzea garantia da, txorra da, atxineko, belarun urteko, tontaken da. Ze haiti, egun galaro behitz, ja gertu ziren emeretzi gara bendia dut bi. Eta arazo guzti hauen, zio jilen ondoren, entorretako nuñezek bestitz bi, topatu ditu. Una, eta hor beleian deklinazioa. Eta ez dut esaten, ja ez bi, kontuz, Eta horrek, ez dira, edizio jilean. Horrek, zein gertatzen ari da egin gara lehen, eta ez buru pasatzen.